konpartitu nahi ditu. Gure gaiaren protagonista Garuna da. Badakizu zerbait Garunari buruz? Zer da Garuna, badakizu? Hemen ikusten duzue bezala, Garuna burezurrean da. Zer da burezurra? Norbaitek daki? Burezurra buruaren ezurra esan nahi du. Zuen burua ukitzen baduzue gogor dagoela konprobatuko duzue. Badakizue zergatik? Burezurra gure Garuna babesten duelako. Gure Garuna oso eskala da eta gorputzak egiten duen guztia kontrolatzen du. Alde batetik zentzumenak kontrolatzen ditu eta bestaldetik pentsamenduak, mugimenduak, mintzamena eta orolmena. Bizkarrezurretik mezuak pasatzen dira eta Garunera iristen dira. Voluntario bat? Voluntario bat? Venga, hartu bat. Zu! Bizkarrezurra hemen dago eta hortik mezuak pasatzen dira Garunera. Bidaia bat izango bat hitz bezala. Zer, eskerrik asko. Mezuak Garunera iristean neuronak daude. Miloika neurona ditugu. Zelulak dira eta mezularia bezala seinaleak bidaltzen dizkiote Garunari. Zein azkarra da gure Garuna? Zein azkarra da gure Garuna? Badakizue zer esaten duten zientzialariek, neurona gehiago izateko mugitzea, ariketa fisikoa eta kirola egin behar dela. Beraz, animatu! Neuronak ere hil egin gainera, neuronak ere hil egin ahal dira. Badakizue, adibidez, zigarroak erretzen, alkohola edaten, beraz, ez dira egin behar gauza horiek. Gure Garunak zentzumenak ere kontrolatzen ditu. Badakizue zenbat zentzumen ditugu eta zeintzuk diren? Bost zentzumen ditugu eta zentzumen bakoitzak badau bere organoa. Hasiko gara ikusten zeintzuk diren. Ikusmena hitzatik dator. Beraz, zein izango da ikusmenaren organoa? Zerekin ikusten dugu? Zerekin ikusten dugu? Begira hori da, ikusmenaren organoa. Eta badakizue nolakoak dira ikusten diren gauzak, beti koloreak, formak, tamaina eta distantzia. Usaimena hitza dator usain hitzatik. Orduan, zer izango da usaimenaren organoa? Zerekin usaintzen dugu? Sudurrarekin? Sudurrarekin usain detektagailuak daude. Eta Garunari bidaltzen diote informazioa. Gauza batzuk ekarri ditugu zaintzeko. Espez usaina, menda, flor usaina eta kiratsa. Lau voluntario
Baina, guztiei? Espera un poco. Kiratsa supertxatu usaitzen duen zerbaita. Guk ekarri dugu oso fuertea. Usaitzen duen gazta ea zer iruditzen zaizu. Baina gero probatzen duzu eta gozo dago. Norbait gertatu zaizu da horrelakorik? Ya bai. Entzumena, entzun izatik dator. Orduan, entzumenaren zen izango da entzumenaren organoa, zerekin entzuten dugu? Belarriekin. Oso, entzun ahal ditugu zainak izan ahal dira. Kordeak, basuak, kantuak, lasaiak. Ukimena ez ukitu hitzatik dator. Orduan, zein izango da ukimenaren organoa? Zerekin ukitzen dugu? Eskua. Kontuz, eskua ez, azala. Larru azalaren azpian ukimen detektagailua ditugu. Eta horiek mezuak bidaltzen dituzte galunera. Bost voluntario mesedez. Ongi, eta bai. Gauza batzuk ditugu zuek ukitzeko. Leuna, gogorra, biguna, zimurra eta latza. Zein izan da gehien gustatu zaizuna? Leuna? Baina, Dastamenitza, dastatu hitzatik dator. Orduan, zein izango da dastamen organoa? Mia. Bai. Kontuz, ahoarekin ez, miarekin. Zapore bakoitzak miaren leku jakin batean detektatzen da. Hauek dira detektatzen dituen zapore. Gozoa, txokolate esnearekin, txutxeriak, garatza, adibidez, limoia, mingotza, txokolate beltza, laranja, gazia, adibidez, gatza, umania. Hau, zapore forte eta atsegina da. Adibidez, tomatea, urdai azpikoa. Bueno, gure proiektu hau izan da. Espero dugu zuen gustokoa. Izan. Aito, Antoni. Eskerrik asko, etortzeagatik gurekin ikastera. Agur.